Bueno, gure urrengo komunikatzailea Urko Zurutuza da. Bera informatikan doktorea dugu eta bere espezialitatea segurtasun informatikoa da hain zuzen. Berak lan egiten du Mondragoi Unibertsitatean eta bere gaia da virus eta eraso informatikoak, bai sare eta bai etxeko ordenagailuetan ematen direnak eta bueno, galdera da ea kezkatu behar algaren, ez da, honekin. Bueno, galdera hori xe da. Hala ere, galdera honi erantzuna gehiago gero posterretan ikusiko dugu. Ni bezute taldetxotan etorri eta hitz egingo dugu gehiago, ez? Oain pixkat hitz egingo dut, ba, nire bizitzai buruz, gazte nahi zoa hendikan, baina ikusiko dugu, ba, nola eritzen nahi zoan eraino, ez? Beraz, nahi nor nahi zen, ez, informatikan doktoria, doktorautza eta nire ikasketa guztiak ingenieritza eta bar Mondragon Unibertsitatean egin nitun, nahiz eta ni Donostiarra izan, eh? Ikusteko nire, bueno, guan, nola hasi nintzen, ez? Ingenieritza hasi baino lehen, ni Zurriolakoa nintzen, Zurriola ikastola, Barandi eta bar. Ja, txikian nintzenean eramoinak deno galdetu digu, ez? Eta handia zenean ze izan zu? Bai? Ez daki jendeak ze esango du, baino nire erantzuna izaten zen investigador. Eta moinak esaten zian investigador privado, kasuak eta bar, eta esaten nuen investigador zientifiko. Vale, nik usten nuen nire burua, ba hori, bat atxuri batekin eta ba kimiko bezala edo ez dakit, eh? Vale, horrela ikusten nuen. Aurrera gore goratzen dut, Zurriolan nengoenean, ba, hango EGB, guk EGB egiten genuen, 8. mai izango zen, 13 bat urte, eta gizarteko asignatura bat, ezta. Eta gogoratzen dut liburutu batean bazegoela argazkitxo bat robot batekin. Robot, razor robotiko betako bat, eta testuan ikerlanen egiten zela jartzen zuen. Ikerlan da, ba, Mondragon Unibertsitatearen ondoan dagoen ikerkuntza zentru bat. Eta horrek atentzioa ditu zian, gozaiek atentzioa ditu diate, ez? Gero, bueno, ba, behin zehose hartu behar nuenean, nienekin fizika edo ingenieritza bat egin, gero ikusiko dugu zergatik. Baina azkenean ingenieritza gatik, bueno, ingenieritzako ze hartu nun. Ingenieritza teknikoa egin nun, informatikan gainera, animatu egin nintzen, proiektu egin da gero, oso proiektu, netzako oso polita izan zen, inteligentzia artifiziala eta arabearrekin egin nun, eta superiorre egitea, ba, animatu egin nintzen. Ingenieritza superiorrean, hasi nintzen baita ere ikasi eta lanean alde berean. Lanean egiten nun, lana, ba, segurtasun informatikoaren alorrean. Eta hori ere, ba, guzti hartzen duen, ez? Eta galdera gehiago sortzen dira, eta galdera hoiei erantzuna eman nahi diezu, eta bat. Horregatik, jaiaian bukatzen neonean, ba, irakasle berek esan ziaten, doktorautza egin nahi duzu? Eta ni, ba, bai, zergatik ez, eta doktorautza egitea pasan nintzen. Bai, beraz, 4 urte eta piko jaia 5 urte pasan nituen doktorautza egiten. Profesionalki, ez? Ingenieritza teknikoan egon bitartean, ban, Mondragon Unibertsitatean posibilitatea daukagu lana egitea, alde berean, ezta? Beraz, iaia hasieratik handia ere bai lana egiten hasi nintzen. Fagor Elektrodomestiko zen egin nuen nire proiektua, proiektu fin de karrera dana, ba hori, inteligentzia artifizia pixkate aplikauta, eta bestero guzti aplikatu, bere datuei, egin kluster batzuk, bueno, gauza oso polit batzuk, ez? Beste fagor baten egin nuen lana, ingenieritza superiorrean, Unibertsitatean beran ere egin nuen segurtasun informatikoarekin, eta gero ea doktorautzan. Doktorautzan ere bai, posibilitate bat egizu askotan, bidaiak egiteko. Nire kasuan, IBM-eko ikerketa zentruan egon nintzen, bi aldiz, Zuritzen dagoena. Eta han, segurtasun informatiko, han dabilen jende oso hona zehon, ez da? Eta, bueno, handikan aurrea, 2008-tik aurrea, antxen hau, irakasle eta ikertzaile. Beraz, bueno, ikertzaile gehiago egiten dut irakasle baino, asignatura pare bat edo irakasten ditut, eta, bueno, baina baita ere irakasten dut, tesia egiten ari dien, lau bat ikasle. Beraz, hori ere laguntzen diot, ikastea tesi bat da, ikastea nola egin ikerketa. Behin tesia bukatuta, benetako ikerketa egiten hasten geata. Badauka beste gauza polit bat, bidaia asko egitea. Ez da, egon ere kasua, enik ez eta inbeste bidaiatu, bai, European zer bai, baina estatu batuetan bitan egon naiz bakarrik, zertarako askotan guk egiten ditugun gauzak, gure ez asmakizunak, baina bai gure ikerketaren erantzunak beste guzti presentatzeko. Beraz, bidaiatu ere asko egiten dugu. Bai kongresutan,
baita, ba hori, zentru batzutan, ba gehiago ikasteko, edo proiektu asko, ba bilerak dauzkate eta bileragietan, ba bideratu egin barezu. Nola iritsi naiz onera, ez? Lehen esan dut, bi gauza gogoratzen dituala txikian nintzenean. Baina gero, nik uste hemendikan datorrela gehiago. Nahi gitarra jotzea eta roka eta barasko gustatzen zait, beti gustatu izan zait, txikian nintzenetik. Bai? Ja, 8. mailan edo, 13-14 urtekin nituenean gitarrakin hasi nintzen. Gitarra normal bat, gitarra espainol bat edo klasiko bat, badaukagu kaja bat daukala. Kaja horretan, ba, bueno, ba, sokak vibratu ditute, ba, bueno, ba, barrun soinu hori haunditu egiten da, ezta? Beraz, erresa da ulertzea. Baina, ni gitarra elektriko bat erosi nun gero. Nola, demontre da posible, bai? Hemen dikan soinu ateatzea kable batetik. Zatezu, zer, nola da posible, ez? Ba, bueno, ba, daude pastille batzuk, bobina batzuk dauzkatela, kanpo magnetikoa sortzen dutela, eta vibrazioarekin jantzua egiten dutela, elektrizitate hori, eta, bueno, ba, bidali egiten dute. Nunbaitera bidaltzen du, hau da, nire amplifikadorea. Gaur egunekoak, amairu urte nizkanean enokan dirua gure osteko, bai? Horain, bai, amplifikadore bat da, hemen barruan zer dago, ba, ez daki, gitarren soinu hori iristen da, eta nola demontre da posible edo gai, soinu hori haunditzeko eta gainea efektuak emateko. Eta jakingura hori, ez da, ba, bidari dit pixka bat onuntza, ez? Hone bauka barruan, plaka elektroniko bat, eta ez daki nola, soinua edo ona iristen da, plakan zehar hortikan pasatzen da, volumena igo, distorsioa eman, ekoak eta bar, ezta? Eta beraz hau da, ba, bueno, ordenagailu antzeko bat. Bauka bere prozesadorea eta funtzionatu egiten du, ezta? Hor barruan zer dago? Ba, bueno, plaka elektronikoan volt edo elektrizitate pixka da, baina ordenagailuan goazenean bitak dira. Eta hau da, unidad minima hori, ezta? Beraz, hau ulertzen dugunean, azkeneko bit hori noraino di joan, orduan esatezu, orduan ulertzen dut, baki nondik handi joan hau. Baina galdera gehiago eta gehiago dauzkazu, ez? Behin hau ulertuta, ba, beste galdera batzuk izate dituzu, ni jun nintzen, ba, igual segurtasunetik. Eta segurtasunare bai honekin zer ikusi handi dauka. Azkenean, azkeneko bitan nondik handi joan jakin behar da. Gero gauzak ulertzeko. Beraz, bitetik hasten gera, baina gaur egun, bai, berriz goruntzagoaz, ez? Bit bat nondik handi joan ezagutzen degunean, ere bai, gaur egungo enpresa, sistema, edozein gauza, datu asko eta asko eramaten ditu. Eta iristen gara gaur egungo terabait edo, ez dakiz zenolako, datu multzora. Eta guzti horien analizia egiteare, ba oso politia da netzat. Terabait guzti horiek, makina oso potentetan, klusterretan analizatzen dira. Analizia, ba, mota askotatakoa egiten da, ez da? Beraz, horien artean, ordenagailu oso handiak eta gainea sareak daudenak, ba, hackerrentzat ere bai interesa daukate. Eta horregatik sartu naiz gero eta gehiago gauza mundu honetan, ezta? Hackerrek nahi dute sistemetan sartu, sistemen malgukatasunak esplotatu, eta bueno, ba, azkenean gaur egun dirua lortu, eta gu gaude ikertzen, ba, hori gerta ez dadin. Hori da gure ikerketaren funtsa. Eta orain zertan nabilen? Ja, bukatzen jugteko, ba, bueno, nire ikerketan, hasieran doktorautzan, virus eta gusanoak eta alakagoetan egin nun, ezta? Baina evoluzionatu egin du ere, bai. Eta gaur egun, badago tendentzia gero eta handiagoa, smartphone edo telefonoetan sartzeko. Behar nahiz, eta horrein ikan, zuen ordenagailuetan edo zuen telefonoetan, seguro dana dakazutera gainera, arrisku gehiagirik ez izan, ba, guk ikusten dugu hemendikan urte batzutara posible izango dela. Beraz, ari gero orain lanean hori gertaz dadin. Adibide batzuk badaukagu, ez? Virus Total da aplikazio bat, duela urte eta piko egin genuena, bai? Bueno, telefona daukagu, aplikazioa gestion dugu, eta egiten duena da, guk esaten diogu, ze aplikazio, ze programa nahi dugun ikusi virus daukan edo ez. Sistemak interneten begiratuko du, nolabait programa, zuk daukasun programa hori nolakoa dan, eta virusik duen edo ez. Beraz, bueno, hau egin genuen enpresa bat entzako, Virus Total deitzen da enpresa, lehen urtean Google-ek erosizun enpresa hau, eta Google-ena da. Aplikazio hau, ez dakizen bat, 1.000 edo 5.000 arteko deskarga izan ditu, beraz, nahiko interesgarria, ez? Eta, bueno, beste proiektu bat adibidez, hau estatu batuetan presentatu genuen, dala urte terdi ere bai, CrowdDroid deitzen diogu, ez? Crowdsourcing deitzen zaio jende askok laguntzea,
ba, adibideak emanez, ez? Eta kasu horretan guztien egin genuen, jende askok adibidea ematea guri, bere ordenagailua edo bere telefonoaren erabilerari buruz. Programatxo bat jisten duzu, programatxo hori aktibo jartzen duzu, eta, bueno, ba, zu jakin gabe programa hori hartzen du datu batzuk, zure telefono azpitik, ba, beraren funtzionamenduari buruz. Datu horiek gure ordenagailu zentral batera datoz, guk analizatu egiten dugu, eta ikusten dugu berez zure ordenagailu, zure aplikazio hori, ba, garbia dan edo birusa daukan, ez? Eta horrela gabiltza, ba, beste ikerketa batzuekin ere, baina ez zuek gero esplikatuko ditu danak. Azkeneko, kerkatu behar gara, ba, esan helen, igual oraindik ezein beste, baina gutxinaka gutxinaka bai, ez? Kontuz mobila ruteatzean, ez dakit hemen norbaitek egin du nolako gauzaren bat, edo friki, oso frikia naiz, edo ez dakit, baina jende askok, ba, bere telefonoa ruteatu egin du, gero aplikazio asko sartu ahal izateko. Kontuz hori egitean, ba, gero eta zailago izango da, bueno, erresago izango da virus batzuk eukitzea. Aplikazioak leku jakinetatik instalatu beharra. Bai? Bai Google Play, edo bueno, depende iPhonea daukanak, eta bar. Badaude beste market batzuk, aplikazio market batzuk, seguruak ez direnak. Ez egin kasu ez ezagunen SMS edo WhatsApp mezuei. Gero eta gehiago dago SMS spam deitzen dana. Mezu bat iritsi, bai? Ezagutzen ez dugun telefono zenbaki batetik, eta zerbait eskatzen. Kontuz horrekin eta ez erantzun. Bakarrik erantzuteagatik dirua galtzen degulako. Izan zentzudun, bai, eta ikertu eta lagundu munduari. Azkenean, nik uste zuek gudanak izan gehala ikerlari, txikitan, ez dakitan airen bat edo lenguzuren bat izango duzuen hiru eta behatzi urte dauzkana, bai, baina seguru, denbora guztian da bilera esaten, eta zergatik, ez da? Azkenean diferentzia zera da, zuek, ba, zuen anaia edo lenguzuari erantzuna ematen diezutela. Gure kasuan, guk bilatu behar dugu guztioien erantzuna. Hori da diferentzia, baina gertanak geha ikerlariak, bale? Eskerrik asko.